Apurbete hau ekarri dugu pentsaute bai, penea tanto alde handi haukin da gira denpora guztien, orduen gatsa izin dugu eltea motea, baina nik uste gure partido egin dugule eta bueno, zeratu gara alik eta gehi luzetan, ezin izin da honenak iribazi daudien. Kontu da nik bigarren mailan jolastu behar nahuela, eta ordezko moduen pasau, ibiakoa iribazi, semifinala iribazi, eta ona aiego gara, da aprobetxau apurtxu beti inguruen final hau zabaltako, eta jentea etorteko guri ikusten be, ez da izte erreza. Eta oin udedeko aurretik eta hasierea ona gondotxe. Realmente gitxia bizin ere zaratakea batatzen du. Eta jenteari guztenak gure jarrera gure partiduetan, atxetik agarrean azkenera arte segitan du, da nire pesetat erakutsi baina hori dala, da hori gure balore handiena.